Da bueno, bitartean guazen Leitzara Sánchez de Goirati, horre saralitarrekin ibiliko da, edo dago, taluak egiten ez, batzuk egiten, Kristina Tauek eta bera segurazki probatzen, así que ikus dezagun. Gaur Leitzara etorri gara helburu batekin buruan saralegitaroak ikustea nola prestatzen diren ikusten duzu hemen Kristina lanean buru belarri. Kristina, gaur ze prestatu behar diguzu? Bueno, gaur kontanin jaizuetea, taloat bat betikoa, tipikoa dena, txistorrakin, etxeko txistorrakin, eta bestea pixkoat moderno iso esan behat. Jak eta olako bero egin duen gaur, letxu pixkoat, tipule eta atunen sartuko dio. Eta tipule eta letxue etxekoak. Hori da zuen sekretua, taloak hain goxoak egoteko, osagaiak bertakoak izatea? Bai, alaxe da. Alden guzie, etxeko aiteu eta etxen ekuste zuen bezala hor atzekalden dauku harta diere bai, eta guain errota bat indu, eta irine etxein iteu, eta asiga enbasatuta dendatan daula saltzen bai. Barazkiak bertakoak eta unitzetan ere bai, txistorra bertakoa ere bai, ez? Kristina, hemen animali guzitakoak bat juzu, ez? Bai, alaxe da. Etxeko txerri edunen hil eta etxeko txistorra prestatzeu. Eta lehen esaten hasi nahi zen bezala, oain hasiga enbasatuta saltzen. Hori segaletu behar nizun, justo konfinamenduan hasi zarete proiektu berri honekin, erosten alditugu talo hauek enbasatuak denda desberdinetan, Nafarroa guztian, Euskal Herri guztian? Bai, gure intentzioa da, Euskal Herri guztire pixke-pixke zabalduz joatekoa. Oain, ja denda batzutan hasi gaude, eta oain pentsatzetu da azkenea, beti gehiago zabalduko dela. Zatik, azkenen jende hau da, ferita makarra jaten, eta lastime da olako elikaga isanoat, ferita makarra jateko aukera izatea. Eta horrengatik gehiago ematasiga, enbasatuta dendatan da saltzen, aukera izateko, ba, azkenen da elikaga ibetozin gauzekin janditekena, dena ongelu zaio nobie bezala xe. Eta esan duen bezala, hau baino sanogoi deus ez dau merkadun gaurko unen, oseak, betu ze dotoreak elditu den. Horixe garran barnizun, ze pinta ona duen, honetarako uste dut, maskara kendu beharko nukela, eta pixko bat probatu harko dut benpin, ze bueno, Leitzara etorri gara, ikusi dugu nola prestatu diren, eta orain, mikro hartu beharko didazu, Kristina. Bai, eutxi hor betik. Kazetari lanetan zu. Ez zikintzeko. Oain kanbio ino, ba, ber, ze idutzen zazon. Alde guzita gertzen da oso goxoa, esan duten bezala. Hemen Leitzan, Euskal Herriko munduko talorika nobenak prestatzen dituzue. Ez que mundiala, baiga.